열심히 합니다. ¡Suscríbete al canal!
mila, larogei urte, harri eta solo zabal, legarreta, gardoki, fierro, besteak, ezurrak lurpean, minutu bateko izintasuna, zertarako, minutu bateko izintasuna, larogei urte, irureun da irurogei eta bost egun, hogeita lau ordu, irurogei minutu, berrogeita bi milioi minutu, ez dago astirik. Ezurrak lurpean, ezurrak lur gainean, larogei urtez, ezurren hautza lur azpian, bilakatu zait galdera. Ezurren hotza lur gainean, bilakatu zait galdera. Adi, horiek ez dira joan. Aritzaren ezkurrak, fruituak, gezurrak. Abeaz korpusa, barren etxea, bai. Ez graziana barren etxea, orain bosteun urtekoa, ez. Sandra, zenbat garen? Lana, metalezko izerdi hotza, goizaldetan. Hizkuntza, bueno, ibia, zaba, okei, bihar, etzi. Batasuna, elkartasuna, parekidetasuna, presoak, hainbat. Erbesteratuak, baita. Armarik, besteenak, gureak ez, txapelokerrenak, txapelgorrienak, eurenak. Gernika larogei urte, ona hemen, gure hauts-huts gunea, gure zero gunea, gaur. Ona gure zer guztia, gure biluztasuna. Ukan ere, gaur, zero gunean, hautsarenean, egiatan dugun bakarra, biluztasuna da. Eta atza, oraindik ere, atza, ezala. Az gaitezen ibilten, elkarri norberaren atzaren beroa emanez. Az gaitezen ibilten, ostantzean hil egingo gara. Biluzik ibilten, abiatzen espaldin bagara, hotzik hilgo gara. Zuntziketa, eriotza eta gezurrak. Destrucción, muerte y mentira. Nuestro padre estuvo aquí, preso de guerra, reconstruyendo Guernica en este punto cero de la historia. Junto a él, muchos más. Casi 300 murieron de hambre y enfermedades entre 1938 y 1942. No están en las fotos. Les dejaron sin patria. Andaluces, extremeños, castellanos, os han dejado sin patria. Desnudos, ibilten, az gaitezen, zenbat gara, tarteka zenbatzen, joango dira aldarrikatzen, elkartasuna esaten, lana, kantuan esaten, eskolak, ez kartzelak, etxera. Hau da, ezurren hautsaren mintzoa, gure zero gunean, Gernikan 1937-tik ona, 40 urte eta gero. Bertotik egaldatu alko da, errautzetatik askatasunaren txoria, Gernika 1937-2007.